Bueno, eta kontatu, hainbeste arrakasta. Ez da kasu pareko ikasken aldin? Bueno, bai, badauz. Neska barrexik hasi die, bagabi sosetan, aurten indi ere lengo aldizain bat txapelketan eskenak. Eta, bueno, suertez oso ondo doi urtie kirolai dago kisonien. Ez gendun espero, nik esan espero, etxeko epez. Eta, bueno, horretan jarraitzeko asmuaz. Ona, topera zabiltza, topera egia zan, etxian dana guztua, ez da? Etxea txapelak eramatia, ez du edo norkiten egunero, Ez. Hori erra da. Bueno, txapela baino, bintzet parte hartzi eta bintzet erakustiek gu bai kapasa gaiela kirol horrek eiteko, ez? Azken finen oin arte, beti agertu izan dik izunak, batez be apustuetan, txapelketetan, aurten plazaratu gadiez, arautzen egin duna ribaldarren lehengo aldizen esken txapelketie, pentatuloi lehengo aldiz jokatu da, oin ez jataz etortzen beste txapelketa batzuk, baina bai, desente indoguz. Topera izeate orduan, ez da? Eta ere bai, emakumia ondo ari da sartzen, ez da? Kirol munduan, eta... Nik uste bai, ez, Eta herri kiroletan, leheno ematezun ezin eskua sana, eta guentxe hozta dute, puri-purilan. Egoerara egokitu bitala dana. Adibidez, harri jasotzeko txapelketan, aurten harrixen kiluek bajatu indoguz. Ze bestela izan txapelketarik izango. Claro, bestela ez da partaidea. Hori da, ez da partaidek. Dardibidez, bajatu gandu zan harrixen pixuek, eta zein neska plazaratu ginen. Ze ona. Eta zein neska aspaldixen ez dakit ikusi dien txapelketa baten. Orduan bueno, nitzako oso posgarrixen. Claro, porque atzkutan jutezea, eta txapelketa, eta iru laukatu, eta esatezo bi, eta esatezo, ez da kaxan bizteko xarma, no? Geota jende gehiago, txapela merito gehiago aka, ez da? Bai, badeuke. Onja datorren urtin ikusin bier, ia barrero lortzen dien. Baina, bueno, saiatuko, ga? Noski baiet. Bueno, pentatoian ebai, txapela irabazi zen duen, ez da? Bai. A ber, kontau pixka pentatoian, ze ariketa itetu zuen, 5 ariketa izatea, ez da? Pentatoian 5, harri jasotzen azteza, gizaprobara jozu salto, gero aizkoran, txingak eta azkenengoek horrike. Karo, kontu esan, neskena lehengo aldiz izetera, ez gen kixen ze pixu jarri. Karo, muti basak ixen 1 kiloko boli, baina neskak esaten gendun, zemat. Txapelketan 63 kiloko boli erabiltzen da. Bale, 63. Gizaproban, mutik 400. Eta guk zer, erdixe baino geixa, 300, 250, da, bueno, esan gendun, proboko 250-ekin. Ja, asko probak iten izate iaia, ez da? Hori da. Eta ikusi gendun 250-ekin ondo gino iezela. Eta txingak txapelketetan 25 kiloko txingak erabiltzen di, orduan, bale, hori ados. Eta gero zan, aizkori, Aizkori zan beste burua uste bat, ze pentsatzen gendun, 55 ontzako bie bateko moduen ongo ginela, baina, bueno, ez gengo zan hain oso ondo, orduan, 36 ontzakora bajatu ginen. Vale. Eta gero kilometro, korrike, kilometro eta erdi. Vale. Bai, mutile baino pixkat. Zema denboran burutu zenuna guztia? 18 eta piku. Zizan, aurrenengo aldi zindana? Bai, ez genuen erreferentzirik. Kasu, ez da? Bueno, a ver. Errekorra mendik 10 urtera temporatera ikusiko. Guaingo zua kasu. Bai, hori da.